Gaurko egunez, preziatuenak udaletxe plazako balkoiak. Jabe askorentzat mauka ederra izaten da negozioa egiteko. Balkoi hauek alokatzea dirutza da. Gutxi gora bera 300 euro pertsona, bai oso gareztia da. Gu beti lehenengo eta bigarren solairuak ditugu eta orduan garestiagoak dira. Eta asko ez dirak ikiltzen, merezi omendu hori ordaintzea ikuspegia paregabea baita. Bizitzan behintzat, merezi du, bai. Pentsa, txupinazo egun honetarako udaletxe plazako balkoi guztiak hartuta zeuden, ez zegoen bakar bat bera ere libre. Pentsa nola dagoen udaletxe plaza eta ordu terdi baino ez da geratzen oraindik txupinazorako. Baina askorentzat balio izaten dupena dirutzak ordaintzea balkoi hauetatik ikusi ahal izateko txupinazo. Entzierroetan ere leku hauek lepo egon ohi dira, dirutan txupinazo eguna baino merkeagoa. Gutxi gora bera egun, 80, egun... Moises estafeta kalean bizi da eta urten ez du alokatuko. Y pues no nos gustó la experiencia. Kale honetako etxeen ehuneko 80 alokatuta omen daude jada. Zezenak eta korrikalariak primeran ikusiko dituzte bihartik aurrera.